Euskaraldia bertan da. Ni Leire Lizeaga naiz, eta orendainen bizi gea, eta bandala 7 urte hasi ginean proiektu honekin. Betidanik handeiesnek egon dira Larta baserrin, eta bandala 7 urte, piskat hasi ginean esne hori eraldatu eta guk saltzen. Garrantzitsua iruditzen zaigulako azkenen euskeran aldeko ekimenetan parte hartzea, ez? Azkenen horregatikan. Eta arlo desberdina dazkagu, alde batetik ikilue dago, beste alde batetik igual repartoko arloa eta azkenik eraldaketa gunekoa. Eta gure arteko komunikazioa euskeraz da. Produktuak ere euskeraz soilik jartzeko edo informazio guztia euskeraz soilik jartzeko erabaki genuen, ondala 7 urte. Eta, salaxe atea ginen, merkatua. Hobetu, ez dakit, nahi gustatuko litzaidake orokortasun baten euskeraz bizi ahal izatea, ez? Azkenen talana lotuta ere, ateatzen ganen, ni adibidez reparton ibiltzen naiz, eta ateatzen zeanetikan etxe etortzean arte kortan, aukera eukitzea, erabat euskeraz zine ahal izateko. Nik dela euskaldun guztion nahiago, ez?